herriko parte hartzaileak eta finalistak. Zorionak zuei, Hola! Eta garaie Maiteo Larraza! Eta Markina Faso, Mañi Oregi Txapeldun! Haupa Jertxo, eta garaie Markina Faso, Osel Oregi! Eta txapelduna gure Paskiz! Zorionak! Eta txapelduna Eki! Venga Eki! Eta garaile Jon Garmendia! Eki eta garaile Lander Davila! Haupa Lander! Zorionak txapeldun! Eta txapelduna Nadia Los Torres! Eta txapelduna Aba! Abadia, urrengo urtean openea. Eta garaile Julen El Coro! Bueno, Julen. Zure txanda, zenbat txapela azkazu ya? Batema. Bueno, bereziki hau Juanita zuretzako. Ibon ibaten gana. Ondila. Eta gure esfortzua beti beretzako Ibonentzat. Eta eskerrak hau antolatzeatik. Bueno, eskeita. Apa Manez! Zesan berdezu? Eskerrik asko. Apa Tito, zorionak!